Nagisa Takeshi Kogaharaena, japoniarra, eta a los libros y a las mujeres canto María Elorzarena. Biak zuzendarien lehenengo luzemetraia eta biak zuzendari berriak sailean. Butakako ikuspuntutik, Uxue Arceluzen kritika. Nagisa kontatzen dugu, ba, protagonista da mutil gazte bat, Tokion bizi dena, unibertsitatera doa, jatetxe bateko sukaldean lan egiten du, eta lo egiten du. Hori da gutxora bera sartzen digun abia puntua. Ikusten dugu pertsonaia bat ezer sentitzen ez duena dirudila, eta gero jungo gara ikusten nola bere iraganak horrekin zer ikusia duen, ez? Bere arreba txikia istripu batean hilko da, eta daukan min eta erru hori jungo zaio eguneroko bizitzan, ba, gero ez da pixu gehiago jartzen. Sinopsian aipatzen dute mamu eta sorgindutako tunel baten historia bat dela, eta egia esan niri horrek ez naiz oso zalea horrelako kontuena, eta orduan pixkat atentzio gehiegi etzian eman, baina egia da pelikula hasi denetikan lortu dula nire atentzio guztia, zuzendari japoniarrak. Asko gustatu zait nola erabiltzen dituen plano, bueno, erritmo oso geldoa dauka filmak, eta erabiltzen ditu plano zabal eta oso luzeak, oso estatikoak eta oso luzeak, eta gustatu zait nola sortzen duen tentsio hori plan horren erabilerarekin eta baita soinuaren diseinuarekin. Sartzen gara pixa bat protagonistaren buruan. Eta mamuaren kontu guzti hori nik uste alde batera utzi daitekela, bai dauzka mamuak pertsonaia nagusiak, baina godera gehiago mamu imaginarioak esan ezagun. Eta kontua da gero badagola iraganara itzultzen denean, jolasten du horrela orainaldia eta iraganarekin, eta oso interesgarria egiten du salto batetik bestera, zentratzeare pixka kostatzen dula, baina iraganean esplikatuko dugu bere arrebarekin ze harreman zeukan, eta iritsiko da momentu bat, harreman horren garapenak historiotik guztiz atera nahuela. Irutu zait egin dula morboa sortzeko la trikimailu bat etzegola inungo beharrik, ze historiak bazteukan ja nahiko tentsio eta pixua, eta protagonistaren mina ulertzeko etzegola inungo beharrik ba, beste historio paralelo hori kontatzea. María Elorzaren A los libros y a las mujeres canto collage estiloan sortutako film bat da. Erabiltzen ditu artxiboko irudiak, argazkiak, pelikuletako irudiak ere bai, eta Mariak berak grabatutako irudiak erabiltzen ditu, eta sortzen du horrelako poesia bisual literario bat, ni behintzat asko gozatu nuen ikusten, eta gehien bat disfrutatu nuena izan zen, Mariak aurkeztuko dizkigu emakume batzuk, ba, nola baiteko harremana dakatena beraien liburutegiekin, eta bertan dauden liburuekin. Eta iruditu zitzaidan emakume horiek direla marabila bat. Eta pixkat pena eman zian nola ezen pixkat areago juten edo, bueno, ez dakit, bigarren pelikula baterako emango luketen pertsonaia batzuk iruditu zitzaizkidan, ez? Oso mimo handi sortzen ditu bere retratuak eta detaile asko ematen ditu, ez? Nola baiterak eraikitzen du emakumen hoien bizitza edo behintzat harreman hori liburuekin detailetan oinarrituta. Eta oso interesgarria iruditu zitzaidan nola garatzen duen historia hori. Sigarai, di aviatrici, di cavalle, di donne e di libri.